Kaixo, hemen daukagu amoniakoa, oso base ezaguna. Kasu honetan eman egiten da bere basikotasun konstantea, bere KB ematen da. Ezagutu behar duzu base ahul moduan, ezagunenetakoa da. Kasu honetan bebai ematen da 0,1 molar den disoluzio bat daukagula amoniakozkoa eta eskatzen da hidrosilo ioien kontzentrazioa. Orduan, amoniakoa base ahula denez, planteatzen dugu bere oreka, ipiniko dugu taula aprobetxatuko dugu egiteko dana batera, ipiniko dugu bere ionizazio oreka, amoniakoa, uretan, urarekin, jokatzen du base moduan, baina base ahul moduan, beraz, ipintzen dugu gezi bikoitza. Kasu honetan, hartzaile moduan jokatuko du, protoia transferitzen da ur molekulatik amoniako molekulara, eta amoniakoa bihurtzen da amonio. Amonio katioia eratzen da. Eta ura, protoia transferituta gero, hidrosilo moduan geratzen da. Hortik dator, amoniakoaren izaera basikoa. Hidrosiloak areagotu egingo direlako disoluzioan. Orduan, planteatzen dugun oreka honetan, hasierako kontzentrazioak sortu eta desagertzen dena eta orekako kontzentrazioak. Bueno, hemen ipintzen badugu C kontzentrazio batekin hasten garila, une horretan oraindik ez da ezer disoziatu, beraz, amonio eta hidrosiloa 0 kontzentrazioan daude. Baina, base ahula denez, zerbait disoziatu egiten da. Oso gitxi, baina zerbait bai. Eta, produktuetan ipintzen dugu gehiekiz eta gehiekiz. Orekako kontzentrazioetara jagaten garinean, daukagu egon dana, ken desagertu dana, eta sortutakoak hemen. Oreka konstantea, badakizu, oreka guztien atzetik egin behar duzula bere oreka konstantearen adierazpena idatzi. Kasu honetan, X bider X, X karratu, C ken X geratzen da. Hau da KB, basikotasun konstantearen balioa. Ariketa honetan KB ezaguna dugu. Kontzentrazioa ere bai. 0,1 molarrekoa. Beraz, X da ezagun moduan geratzen dana. Ariketa honetan zer eskatzen da? Hidroxilo ioien kontzentrazioa. Hori da gure galdera, hidroxilo ioien kontzentrazioa. Baina identifikatzen duzu hori X-ekin. Beraz, X da askatu behar duguna. Orduan, gure adierazpen hau, bigarren mailako ekuazio moduan geratzen da, baina bigarren mailako ekuazio aren ebazpena formularen bidez saiestu nahian, erreztu nahian, egingo dugu hurbilketa. Egingo dugun hurbilketa hori izango da, esan gutxi gora bera KB geratzen dela X karratu zati C. Hau da, egin dugun hurbilketa da C ken X gutxi gora bera C dela. Zergaitik, amoniakoa base ahula delako. Eta ondorioz, gutxi disoziatzen da. Beraz, X zerekin konparatuta oso txikia da. Horregaitik, egin dugu hurbilketa hori. Hurbilketaren zergatia hori da. Horrek, errazten dau asko, hidrosilo kontzentrazioan, hau da, X-en askapena, ze aurreko adierazpenetik, egin behar duguna da, errokarratu KB bider C. Eta orduan, esan dugu, C dala 0,1, beraz, X geratzen da, erro, KB 1,8
bider amar ber minus bost, bider 0,1. Berdin, 1,34, bider amar ber minus iru, mol litroko. Eta hori da ariketa honetan eskatzen dana. X da, hidroxiloen kontzentrazioa eskatutakoa. Beraz, hidroxiloen kontzentrazioa aurkitu dugu. Ariketa honetan ez da galdetzen pH-a, baina galdetuko balitz, egingo genduke pOH lehengo. Hau da, minus logaritmo hidroxiloen kontzentrazioa, minus logaritmo orain aurkitu dugun zenbaki horrena. Eta egingo dugu pixkat errepasatzeko. 5,87. Hori da pOH. Beraz, pH izango da 14 ken hori. Beraz, 8,13. 7 baino handiagoa, disoluzio basikoa dugu. Dana dela, hemen hori ez da izan galdera. Guri galdetzen dozkuena da OH-ren kontzentrazioa. Eta gora egin dugu